Arratxaldon Barakaldoko lagun guztioi, zer modu zaudete? Bazuek ez dakit zer modu zaudete, baina horretxeko asko urduri egongo dira, izan ere gaurko honetan, Euro Disneyrako 2 bidaiak zozketatu behar bai ditugu. Eta ez dakigun hori egokituko zaion bidai hori, eta normala da urduri egotea, baina hori beranduago. Eta hemen garela berriro esan dut, bai, baina hemen nagoela berriro esan beharko dut, ze hemen ez da inor. Eta ipuinak kontatu behar omen dizkigutela esan didate lehen? Eta non dira? Bakarri nago? Kaixo! Kaixo! Barakaldoko haur eta gazteak! Gure txirri izan ordez, gaurkoan gure katu pitxirri etorri zaigu. Katu botaduna, aixiar! Gaur katu botaduna nauzu! Ipuinetako katu botadun formatua, katu bizkor eta ausarta. Bai horixe! Munduko ipuinetako katurik ospetsuena! Trebena! Eta zuek, barakaldotarrak, maite alditu zue ipuinak? Bai horixe! Gogoko zaizue etxean, eskolan, edo non, ipuinak entzutea, ez da? Horretxegatik ekarri dugu Horretxegatik ekarri dugu gaur zuentzako ipuinetako pertsonaiak. Oean, goxo, irakurtzen hasten zaretenean, bertan aurkitzen dituzuen pertsonaiak. Betor, beraz! Ia asmatzen dudan. Orain, Dumbo elefante etorriko da. Kaixo. Pinotxo berbera! Pinotxo nola ez, mirri beti gezurrak esateko prest. Eta juergarako beti prest. Eta balearen xabelean ibiltzeko irrikitan. Eta Pinotxoren ondoren... Txon! Orain? Edurne zuri etorriko da. Ez! Edurne zuri den, neba potolo erraldoia. Obeliz galiarra. Ez obelixon. Lasai obelixon! Segituan jango duzu eta basurdader bat zuk bakarri. Ogitartean, noski. Oiaskoa jango dugu. Ez horixe, oraizkoa ez. Txon. Eta nize izan naiteke.
kasu esan zintezke, Pinotxoren maitagarria. Miau, mamma, miau, ez. Zu isiar, txano gorritxu izango zera bai, horixe. Ez, torri pixka bat. Ni txano gorritxu ez. Ni... Utsa izan naiteke. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena, bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Erromatarren aurka asteris galiarra, Panorama instruida, Obelix baldarra, nire fixen laguna bihurtu da milu, tintiregin jarri du amaika iztilu. Liburuak zer diren nahi baduzu jakin, azalak zabalduta bidaiariekin. Liburutan barrena, bidaia desagun, aurkituko ditugu gure hainbat lagun. Zein itxasotan da gizandokan pirata, Zinarritan sartu du Merlinek ezpata, ikusi aldu inor mobilik zuririk, Aliziaren lagunik mugliren oianik. Misterio liburuak ditut gustokoen, argia itzaldi dute amalgabi hemen. Mirandu omen data, duartzeko garaia, Gaboneko bestetan jarraitu. Ipuin politiak izan ditugu gure lagunak kontaturik eta ipuinekin jarraitu behar dugu. Baina orain honetan gure lagun hauek galdera batzuei erantzunez. Arratsaldeon guztioi, ongi etorri. Ia, jakin dezagun hauen berri, zure izena, zure ondokoaren izena, eta nondik etorri zarete? Ni Erika naiz, eta hau da nire aita Gorka, eta Ortueiatik etorri gara. Bai, hoxe, Ortueiatik, eta nik gauzatxo bat eskatuko izu, joan zaitezte erdixoago, eta ni jakin nahi nuke Gorkak beldurrik ba ote duen bere alabak berataz zer esango ote duen entzuteko. Bai? Bai? Bueno, orain entzungo dugu. Eta uxatu zure beldurrak. Ez dut gogoratzen zenbat urte daukan nire aita. Aita udaletxean lan egiten du. Egun batean, txori batek buruan kaka egin zion. Neguan lo egitea gustatzen zaio. Eta horrela egiten du lo. Liburuak irakurtzen ditu. Eta hondartzara joatea gustatzen zaio. Zer esan duzu, neguan lo egiten duela? Eta zergatik neguan bai eta udaran ez? Ez dakizu, hartzek bezala egiten du, hartzek ere uste dut neguan egiten dutela lo. Beno, dena den eskerrik asko etorri zaretelako bioi, eta gonbidatuta zaudete gurekin parte hartzera beraz eseri zaitezte mai horretan. Mi esker! Kaixo, arratsaldeon, konta iguzu, nondik zatozten eta nortzu zareten, bai? Asier. Barakaldotik. Ester. Nondik? Barakaldo. Barakaldo.
Bale, ba, ulertu deu, eta zuzenen entzun dezagun zure kontutxoren bat. Nire amak 17 urte dauka. Eskola baten egiten du lan. Ume handi lakozen. Asko gustaia paseatzea. Gauetan jamak pintxu kantatzen dut. Telebista ikusten dugu. Batzutan mentira joatea gustatzen zaio. Asierrek, hau txiki-txikiarekin esan dizkigu kontuak, eta Asierrek telegramak bikain bidaliko lituzke, Bikain. Ba, ongi etorri zue bioi ere, eta eseri zaitezte lasai. Eta hemen dugu inguru honetako mutilik guapoena. Ez aldala? Bai. Bai, hoxe. Eta nortzu zarete, eta nondik etorri zarete? Barakaldotik. Barakaldotik, eta izenak? Mikel eta Carmelo. Mikel eta Carmelo. Ba, jakin dezagun Mikelek Carmelotaz zer dion? Ez naiz gogoratzen nire aita zenbat urte dituen. Ez zaio gustatzen joaten denean lanera. Baditzen da ez naiz gogoratzen. Egiten du ez naiz gogoratzen. Daukat leka batzuk ateratzeko uste dut papel batzuk. Ba, eske leka batzuk onela eta igual ateratzen dira paperak edo liago edo beste gauzak egiten dute. Ba, Mikel oso mutil polita izateaz gain, badakigu oso pozik eta lasai bizi dela, Mikel? Ondo bizi zara, Bai, hoxe, eta hola jarrai dezazula, eta eseri zaitezte zuek ere. Bai, zu, hemen. Une hau iristen denean, guztiok badakizu zer egiten dugun. Hain zuzen ere, himnoa abestu. Beraz, zutitu zaitezte, eta abestun diezaiegun zuen gurasoei. Ia, Mikel. Ai, Carmelo, betaurreko eta guzti, orain serio jarri, eta berrik eta gutxi pozik etorri, da guraso dromora, pozik etorri, da guraso dromora. Ez dakigu esternolakoa den, baina erantzutean ea saiatzen den, pozik etorri, da guraso dromora, pozik etorri, da guraso dromora. Aizu gorka, gora begira zazu, bestela txorikaka eroriko zaizu, pozik etorri, da guraso dromora, pozik etorri, da guraso dromora. Bueno, gian hilarentzako ona izan daiteke, Ez da inek jakiten. Galderen txanda da orain, eta lehen aipatu dugu ipuiei buruzko galdera izango zela. Eta ipuinetako piratak itsasoak zeharkatzen dituzten pertsonaia famatua direla badakigu. Zeren bila aritzen dira piratak buru belarri. Balearen bila, altxorraren bila, ala Atlantidaren bila. Altxorraren bila. Altxorraren bila, eta okerrez banago Mikelek ere bazekien, Mikel, bazenekien zuk? Bai, hoxe. Piratek animalia lagun bat izaten dute beti ondoan. Zein animalia zari gara? Marrazoaz, saltxitxa txakurraz, ala loritoaz. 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 Eta zuek dakizue loritoek nola egiten duten? Hola egiten dute bai, holaxe. Kako oker kapitaina, Garfio kapitaina, hain zuzen ere, aurreta gazte guztiek ezagutzen duten pirata famatua da. Batez ere Peter Panen aurka aritzeagatik.
Baina orain beste pirata famatu baten izena jakin nahi dugu. Hain zuzen ere, esango altzen iguke altxorraren uartea ipuineko pirata erren eta maltzurraren izena. Silver, Ismael Urzaiz, ala Jim Hawkins. Silver. Silver zan bai, zuzena, ederki gorka. Piratek bezala, itxaso zinguraturik jarrai dezagun. Itxasoko uarte galdu batean aurkituz gero, uarte galdu batean, ordenagailurik gabe, mezu bat idatzi ondoren nola bidaliko genuke. Mezu botila batean sartuta itxasora jaurtikiz, mezua botila batean sartuta, ordenagailuz, ala buzoian sartuz. Mezua botila batean sartuz. Bai, ez da? Bai. Izan ere, botilek, edaria gordetzeko eta beste hainbat gauzetarako ere balio dute. Goxo aldago behatza. Bai, ez da? Utziko diazu pixkat? Ez. Bueno, jarrai dezadan orduan. Itxasontzia ondoratu ondoren, uarte galdutik botilean mezuak bidaltzen zituen novela ezagun bateko pertsonaia, nortzen. Gulliver, Robinson Crusoe, ala Pinocho. Robinson Crusoe? Bai, ala zen, zuzena! Eman argiari hasier! Itxasoz edota oian ezin kuraturik, baina beti ausardiaz dabilen pertsonaia abentura zalearen izena jakin nahi dugu oraingoan. Nor da Malasiako tigrea deituriko pertsonaia famatua? Sinbad marinela, txan, ala Sandokan. Sandokan zen bai. Eta antzerako begiak dituzuzuk ere, arek bezain politak. Eta jarrai dezagun, eta horren beste pirata kontu aipatu ondoren, gure programako pirata ekarriko dugu ona. Aitor Furundarena. Gaur ere, abesti bat kantatuko dizu Aitorrek, eta zuek abestiaren jarraipena asmatu beharko duzu. Zer abestu behar diguzu gaurkoan? Abestu behar dut itxasontzi baten abestia. Ni pirata izanik badakizu. Baina baldintza bat dut. Zer? Nik abesten dudanean, abestuko dudanean itxasontzi baten, behar dugu hemengo denak, egitea arraunean bezala horrela. Baldakizu arraunean egiten? Ia nola egiten duzuen arraunean? Hola, bai! Abestu zazu eta zuek erne jarraitu egin beharko duzu eta. Itxasontzi baten Euskal Herritik kanpora naramate. Eta ez dakit nora. Ez dakigu nora, ez? Zuzen! Eman argiari! Jarrai dezagun. Agur nere ama laztan goxoari, agur nere maite Politari. Bai, zuzena, Dr. Ester. Espezial. Ez egin negar retorriko naiz egunen baten. Ez daki zer hori. Belarria findu bazinu. Entzungo zenen. Nola zen? Bai, hoxe! Dotore denor! Orain okorrez banago, gurasoak sokasaltoan jarri beharrituko altxa zaitezte mesedez, eta Aitor zure laguntza beharko du oraingo honetan ere, mila esker zue bioi ere laguntzearren, eta gu jakin nahiko genuke, eta haurtxo asko jakin nahiko lukete, aita ama, zenbat urtekin ezkonduko naiz, hori da saltatuko digutena. Nahi duzunean beraz, Carmelo, aurrera. Aita ama zenbat urtekin ezkonduko naiz. Bi, hiru. Oso, Carmelo. Aita ama zenbat urtekin ezkonduko
zarete, jartzaitez erdia, mi esker Aitor zuri ere. Eta hemen jarririk, eta okerrez banago, zatuzte ona. Ez ditut bain hortz afilatuak, zueko laies eiteko. Zorroztuak bai, baina inbeste ez. Okerrez banago, bikain atera durena, gure Ester da. Ez ala? Bai, beraz bera dugu gaurtan gure hipergurasoa. Supergurasoak denak diren arren. Asier! Mira, hemen ditugu gure laguna sariekin. Superguraso txartelak eta hiperguraso txartelak. Eta hipergurasoa! Badakizue? Hiperguraso txartelak oroigarriak konpaktoak eta toalla berezik eta goxo hau udaran ezan zaitezen nahi duzuen lekuan. Bai, eta sari eta opari hauetaz gain, gaur nahi dugu. Gurekin gurasodromoan izan diren aurrak eta gurasoak, eta hoietaz gainera, hainbat asteetan barrebusen egon diren guraso eta aur guztiak, eta noski, astero telebistaz bestalde ikusten gaituzuen barrebusa jarraitzen duzuen guztiontzat, eskerronez, gure kantu bat eskaini nahi dizuegu. Bai, gure adiskideak direnez, adiskidasunaren abestia, badakizu zein den, eskuak lotu eta gogoak batu. Lagunen itzala! Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Xorion txua adiskide bat duena, benetan beratxa baita. Zaintzazu landare txiki baten antzera, loratuko da uda berrian. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala. Eskuak lotu eta gogoak batu, elkarri heldu, beldurrak uxatu, bozaldietan nekean bezala, beti gurekin lagunen itzala, beti gurekin lagunen itzala. Bidali ditugu gure lagunak, eta egia esan arrazoi zuen txirrik, guk lagunak ikeragarri estimatzen ditugu, eta zaindu egin behar dira lagunak, eta orain zaindu eta kontu horiekin ari garenez, guri zuek zaintzea gustatzen zaigunez, bizikletatxoak oparitzeko garaia iritsi da. Forum etxeak eskenitako bizikletak. Atera itzatzu zuen txartelak, eta laguntzaile bati dei egin behar diot. Datorrela nire laguntzailea. Kaixo, arratsaldeon. Kaixo, Ja, nort zaitu guzu? Larraitz. Larraitz, Donostiarra. Ez, Ez, nungoa ba? Barakaldokoa. Ara, Barakaldokoa. Badakizu zer egin behar duzun, ezta? Bi zenbakitxo atera eta ian hori egokitzen zaion bizikleta. Nahi duzunean?
Apa, badugu zenbaki bat. 0, 2, 9. Beraz, 29 zenbakiaren jabea, datorrela. Eta beste zenbaki bat behar dugu, zatoz? Hemendik egingo dugu. Hasi hemendik eta jarraitu. Eta eragin berriz fuerte. Ja. 2, 6, 2. 262. Zenbaki honen jabea ere datorrela eta 1000 esker zure laguntzagatik. Gero arte. Zatozte. Galderatxo bat, aurrena. Ezkendu musika, ezkendu. Zuei, dantza egitea gustatzen altzaizue. Bai, ia, egin dantza. Ze ondo. Ia, nortzu zarete? Maria eta? Iris. Ta nungoak? Portugaletekoa. Eta zu? Barakaldo. Ni ando indarra. Poste naizok ezagutzea, hartu bizikletak eta gozaz itzazue. Hemen duzue bat, eur bestea. Moztu eta utzi ditut. Eta moztu esan dut, eta orain momentu batez moztu egin behar dugu. Baina kontu izan, gero Euro Disneyrako zozketa egin behar dugula. Publizitatera guaz, baina berala gatoz. La, mendizaleak aurrera, guazen mendigailurrera, euskaldunak ez dira. Mirrita txiribiton bizkor! Itxen segundu bat. Pedagoska bat hartu behar diago. Txiribiton, hori gezeok, dena bukatu zaigu, aizu. Kantinplora, kanplora. Aizue, txirri baboni, tximirrategi janaien pareko izan behar dugula kaskoan sartu zaion ezkero estik, badakizu ezer nahi duen, Euskal Herriko 20.000 metotik gorako mendi guztiak igorazi nahi dizkigu. Mirrita txiribiton meserez. Euskal Herrian ez dago 20.000 metroko. Mendirik, ez Euskal Herrian, ez mundu osoan. Iguazuk, 18.000 gorakoak. 18.000 etzegok, Mirri. 18 metrokoak, igual duk. Mirri, etzegok 18 ez amazazpi, ez. Gu gainera ez goaz ebereste simaliara. Gu pagazarrira goaz eta gero ganeko kortara. Beraz ez goaz hain urrutira ere. Gainera gezurra dirudi. Lehenengo mendi maldak igo besterik ez. Eta dauneko nekatuak zaudete? Mainxero nekatu. Ai, mutila. Tira, mirreta siriton. Aurrera mutilak! Guazen bizkor, txipi-txapa, mendi tontorreraino. Obeto. Txipi-txapa joan beharrean, ñam, blu, jan eta edan behar. Ez dira zuen zango orain, jan nahi duzuenik? Mai, eta edan ere bai. Mirri. Behar izugarria daukago, behar izugarria daukago, mai. Mirri, hauek izugarriak dira. Begira, hauek baita mendiko ardi eta behi kakak ere jango lituzteke, Dana, setzearre. Gezurra dirudi, honezkero, dagoeneko onelako nekatuak. Begira, baina ni, harin nagoenez, banoa. Instat batean, mendigailurreraino. Aizue, seko erotuta, Gu globoan igoko gaituk, txirri, globoan igoko gaituk gero sego. Loti ederra. Aizue, txiribitonek, gozea daukanean espadu jaten, lokartu iten da. Txiribiton! Zapela, txiribiton! Ez gaude lokartzeko, honain gauza serioak egin behar dizkiago. Baina lasai, Nik mendian ondo pasatzeko, denetarik garri baitut. Begira. Txibiton, lasai, zai lokartu. Begira sekarri dudan, ze gauza polita. Ze badakizu ezirren hau? Asmatzen duzu ezirren hau? Oso egokia, mendetara. Pistina! Txibiton! Apenas, orain egin behar diagu
baino koskor bat. Ui. Ederki. Txiribitonek ez daki ondo igeri egiten, baina dena pentsatu da txok! Txiribiton! Ematen duk atatxoen errege! Eta orain, ingo dut aingeruaren saltoa, Aingeruaren saltoa. Bat, bi... Nolari da barrez? Edo bekedeka? Txiribiton! Ixo! Aixo. Konzentrazioa behar dut aingeruaren saltoa ondo egiteko. Zuek ere hartaldi atorrante hori. Izildu, Garbi dago? Ez dut bekedekarik entzunek. Naporbe? Bai. Ixo! Atorrantea, eta gainera, kontolapikoa. Hausin da. Baina, ora botatzen ba ekire burue, txitxoi erratago zaeki. Aingeruaren saltoa. Aingeruaren saltoa, polita, bai. Txitxoia buruz botatzen. Orain joz bat gora zideazu. Ze? Ur falta sari garela eta. Ura behar dugu hartzain Andrea. Ura eta jana. Izugarrizko beharra daukagu, begira. Ne lagun hau, lokarpelten baita jaten espadu eta edaten espadu. Izen, ire lagun horrek jan eta lo, beti potolo. Hoize. Izan duzu zure baserri horretan jateko zerbait. Bai, hobe izango du bestela zurrungo kasiko duk eta ekarriko zioat zehorze. Hartza emakila. Eskerrik asko. Zer gali polita makila izue. Ondan dago? Badakizue, makilak ematen du haintzeko gogoa, Haintzeko gogoa. Makilak izki, hartaldea. Potente, sentitzen baina iz, Makilak izki. Txiribiton, esnatu. Txiribiton. Justo maten du, Aixue. Ui, nolako ideia dudan buruan. Goxeak entzeko, txiribiton. Sekulako ideia. Orain be, gero gu ingo duzuen. Gaur meriendatzeko arkumea saltzan ikusiko duzuen. Iriki motxila bizkor. Listo. Isildu bestelat. Ez duk isiltzen ordean? Aderki, soinuen errege nolako xeazka biztia eskeni edion, Adarki, Hor... Txiribiton, izintzekak, hartzaia baxatorrek, txabait egin behar diagu, zebe pentsatu behar diagu korrika batean, kontatuko... Txoi, kedo xako burtik, korri, bizkor, jarri lauan kata. Este kontatu behar, bizkor. Ardi arpegia, ja, ametxe da. Disimuloan. Baina, arkiten du barriarena, Baxatorrek hartzaia, kontuz hartzaia.
Zatzigarretako esnea, hemen txe? Ondo gire laguna. Ni laguna, bai, kakaguria etorri zaio, eta hango suaitzen atzeda joan da kakaitea. Barkatu hartu. Begira, nik edango nuke gustura basokala esnea importatzen zaizu. Hartu. Mendi Dondorretik etorri berria naiz da. Osasun? Honein. Erra, Bai. Bai. Aizortzen ja. Ardi beltzo izea, potolota erra dezu, Potoloa ez, baina beka ederra egiten dik. Isurritea dago azkeneko galaian, ardaien artean. Potolezia. Ongi kantatzen. Aizu gustoko izango nuke nola kantatzen duen, beka nola egiten duen entzutea. Beste isurrite bat ere badago hartzaien artean, afonia isurritea dago, afonia. Rosito, egin beka earra, egin, gizonok ikusteko. Egin, Rosito. Bekideka egiteko. Egin, beka. Ai ama. Ze pasatzen zaio? Esan dixuti, afonia isurritea dagoela. Esan ben zerbait arraroak gertatzen dela esango nuke nik hartzaia. Ene! Ta zein dioten ere, Rosit! Baina! Aierra, baina! Lasai, Rosito, nik askatuko zaitu eta politxo hori. Zatoz. Amen, txeaze pozik. Ai, mirri eta txiribiton. Hauek aldatuko ditu nik ez dago. Hauek magiakin aldatu rolko lirateke. Besterik ez, Rosito. Arratsaldeon. Zer modu zongi? Hoi da ikuslego txukuna. Bueno, ze ikusgarria? Oso ondo. Magia munduan, mozketak beti ikusgarria dira, beti. Baina magia munduan, mozketa bat nagusia baldin bada, zera da, gillotina frantsesa. Lasai asko. Horrelako jokuk, bakarrik magok egin bar ditugu. Oso erresa, beitu, azan horiak sartu, itxoin berri, bai, azan horiak sartu, itxoin berri mesedez, azan horiak sartu, gillotina jetxi, barkatu, eta berez, moztu barkatu mirri, hainbesti irriparra, ze. Irribarrea ez, barrea, ja. Barrea? Gezurra. Nola gezurra? Gezurra.
Zer diozu, ez dagoela inungo arriskurik? Seguro, asenario hori ez dela moztu, Turruko bat izango Baina, da. bueno, mirriri sinisten aldiazute. Oso ausarta da, oso ausarta horre esan ez da. Baina eskua sartzen duna, Txanda, Txanda eskua sartzen duna. Nero honek ere sartuko nuke, Eskua sartu, ez zara ausartzen, Jontxo. Eskua sartu, ez da. Honek ez da ausartzen, ez eskua sartu gezu eta zede montre, hombre, Jontxo. Nahi aldu zuenik eskua sartzea, nahi aldu zuen. Bai? Baita oinare, Txo, gauzak argi eta garbi. Adi, gauzak argi eta garbi. Nahi aldezute, Mirri, eskua sartzea? Bai! Bostekoa, bostatzak, bostak. Bat, bi, hiru, lau, bost. Egingo deu? Bat, bi. Mirri bezedez? Ez da gizien bat duan? Eskua. Seguro bost daudela? Mirri, senyorito, ona seitun. Amen. Eskua sartu. Hemen, xulo. Bai. Behatza moitu? Bai, oain denok bat, bi eta hiru. Ondo? Eta Mirri... Bat bita hiru ez, bost. Bat bita hiru ez. Bat bita hiru. Eta Mirri, abisauta zaude, Zeure kabuz eskua sartu ezu. Aurrera! Bat, bi eta hiru. Hau Mirri, hau susto harrapatuna. Pintxatzen du bere eskua moztuta. Baina ikusten alduzue. Ez. Adi, segundo bat. Mirri! Jontxo! Bere eskua! Mirri! Segundo bat. Zerengo dugu. Esku hartuta. Beno. Eta oain nola jungo da txazea. Mirri beti autostop egiten etortzen da. Eta esku gabet. Itxoin. Zerengo dugu. Lagunak! Magia sortuko dugu? Itxoin. Baina nun da... Moitu dala! Bizirik da... Adi! Bizirik dago! Eito! Geldikor! Adi! Bueno, lagunak! Agur! Urrego! Geldi! Agur! Geldi, txoin! Magia sinisten deu! Bat, bi, eta hiru, artxila, mortxila. Txalo erba! Ez garriako! Oiga! Txalo bero bat, mirretza! Ez garriako! Bueno, lagunak! Urrengo arte, txalo bero bat zuentzat! Ez garriako! Agur! Ikusi alduzue zer egin duen. Baina txan honek egunen batean, halako susto batekin jata utziko nau. Baina. Bueno, lasai jo gaitezen, baina ez gehiegi. Izan ere, orain, Eurodisneirako bi bidaia zozketatu behar bai ditugu lagunok. Eroskiren eskutik zozketatzen diren bi bidaiak. Bi familientzako bidaiak. Asteburu dotore bat pasatzeko. Bertan, makile bat marrazki, olerki, txiste, eta ohar jaso dugu denak aitz politiak. Eta denak zergatik, bidai bat nahi zutelako. Eta horretarako bidai hori nork lortzen duen jakiteko, esku garbi bat behar dut. Nork lagunduko nau? Zatozu, zer horri, zatoz, aiskar. Lagunak, momentu izugarria. Zure izena? Alba, esku garbi aldaukazu. Ja. Ez dakit, egin usai. Garbia dago? Bai, oso usai goxoa dauka, Alba. Beno, Alba, lagunduko nauzu? Bai. Badakizu telebista ikusten dauden askok, sari hau benetan, baina jasoko luketela oso gustora. Bai. Alduzu nobekien egingo duzu, ezta? Begira, begiak tapatuko dizkitzut? Ni oso urduri nago, baina lagunduko nauze, laguntzaile, utxiko diazu mikroa nik nastu ditzadan, bai?
izango da, ezta? Beno, eskuin aldetiko ezker aldetik atera nahi duzu? Eskuin aldetik, bale. Sartu eskua, eta atera bat. Ene. Atera du bat, beraz, norbaiti egokitu zaio jada bidaia. Agian zurea izango da. Ia ikusi dezagun norena den. Ainhoa Manso Donostiarra. Beno, zorionak, Ainhoa. Unozkero etxean saltoka ari zara, egokitu zaizulako, ez duzu arrazoi faltarik. Musu bat guraso, ze haiek ere gustora hartuko duteta. Ia, orain beste aldetik ingo dugu, bale? Beste aldekoek ere aukera izan dezaten. Beno, beste bat ere badugu, ba. Ia, nori egokitu zaio. Ainhoa Eguren, Bergararra, honek 9 urte ditu eta ikusi zen marrazkia egin digun. Ikusi. Beraz, Eurodisneyrako bidaia irabazi dute, Ainhoa Mansok, Donostiarrak, eta Ainhoa Eguren, eta hau Bergararra da. Zorionak bioi, zuri eskerrik asko zure laguntzagatik. Eta orain, zoaz, mila esker, ikusi ditzagun, nora bidaliko ditugun, ikusi. Ikusi duzuen nola bidali ditugun ez da zeleku itzela. Joango ginateke gu ere gustora. Berriz esango ditut izenak, besterik ez bada telebista ikusten dauden bikote honek gustora entzungo bai dituzte. Ainhoa Eguren, eta Ainhoa Manso Bergararra, eta Donostiarra zorionak zuei, goza dezazuela bidaia zongi merezia duzu eta. Eta orain, argiak iluntzen hasi dira, nik ez dakiz zer gertatzen den une honetan. Zuen baimenarekin, enteratzera nijoa, orantxe nator. Belas, esalda bine inor. Txirri ikusi duzue, txirri? Hala, txitxare bat dago, Bakar-bakarri dago, antzestoki hau, iguala, aprobetxatuko du, gaur behin batez, jaunda jabe izateko mirri, antzestokiko nagusia, aizue! Batek gu egin du, entzun dut nik, nork egin du gu, Aizue, bese ez burik egin, gaina, 6 ilun dagoen, hau ez da, 6 ilun dagoen, Aizue, zue iluntasunak ez dizue, izuik ematen, beldur pixka bat ematen. Niri ere, ni oso naiz batereko darra, niri ere, baina, jopelas, besteik espadare txiribiton balego, hemen bakar, hemen bakar-bakarrik ez dakit, ez egin horrelakorik. Ez egin murik ez, badakizue, hori entzuten badut, pentsatzen hasten naiz, hemen inguruan mamu badabilela ezue. Ba hori ez da, ez du. Aizue, mesedez, ez egin hori burik, ez iruditzen zait, amaiz gaizto batean nagoela, eta mamu badagoela. Tira, mirri, ez da dizut un hotel, altxa
hortik. Altza Mirri, altza Felipe! Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu ona xetorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Justo handirik hartu gu hemen ikustea. Alde egingo baitugu festa amaitzean. Eta itzuliko gara horrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Eta gero, txopasen kaldero, crían hijos gordos, como molgordos. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Neskizerra joaten dira Magdalenara, santuari eskatzera zeinaron bana, komeni bata. Santuak esaten die buruarekin ez, zergatik lehenago akordatu ez, orain bat ere. Bat eta bi eta hiru eta lau, 10 gehiago dira 14. Bat eta bi eta hiru eta lau, 10 gehiago dira 14. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trulalai. Altza Felipe eta Altza Ainoa Donostiarra eta Altza Ainoa Bergararra. Beraiek ezagutuko dituzu eta non datorren astean Bilboko Euskaldunan han izango baitira eta han izango baikara. Horixe! Haupa! Eta gaurko barrebuxa amaitu egin da!